Aizeria eta matxak. Elduzan azeria matz landarasi bat orman itxatita zegoen etxe baten ormara. Ikusi zituenean mordo ederki haiek, etorri zitzaion jateko gogo bizia. Abiatu zan alde guztietatik aztertzen, nondik igo alzezakeen mordoak zeuden tokiraino. Baina ez zuen igo biderik aurkitu. Dino, igoko dot landaretik. Ordea, nola matxaren adartzo eta hienak ziran arregal, indar edo sendotasun gabeak, zerbait igo zuenean, pom, erori zan lurrera. Ernogatu behar zuen mordo ederrak ikusi eta ezin harrapatuaz. Aitortu nahi ez zuen bere zin hartua, da dio estalgarritzat. Mordo horrek ez dira oraindikan ondo heldu, gaitz egingo liket jango banitu, ta hola, hobedot ez jatea. Ipuin honek adierazten du, zuhurtasun asko jakina izatea dala, noizbait ez dakigulako egitea. Horregaitik, ondo da noizbait nahi eza erakustea, ta kajina ez jakinarena egitea.